Inspirazioa bizitzatik etortzen zait, hunkitzen nauten gauzetatik, gizakion harremanetatik, gure ingurunetik, negar, barre eta asarretzen gaituen gauzetatik. Nire iritziz dantzak zentzua izan behar du, emozioak transmititu behar ditu. Eta horregatik uste dut narrazioa garrantzitsua dela. Zerbait kontatu behar da, ikusleek euren ondorioak atera ditzaten. Zibilizazio guztietan agertzen den pertsonaia dela interesatu zitzaidan. Zibilizazio handi guztiek dute noe bat, istorio bera existitu izan balitz bezala, uholde bat eta gizateria salbatzea arduratutako gizon bat gertatu izan balira bezala. Bere mundu propioa mundu hobe bateran zeramaten duen gizonaren istorioa da Noe. Itxaropenez betetako baleta da, mundu hobe batera hurbiltzen gaituena, etorkizuneko gauza garrantzitsuei buruz hitz egiten diguna. Boladan dagoen istorio bat da. Azken finean, lurra eragiten dizkigun erasoetatik babesten ari delako. Noeren gaiak aukera ematen zuen surf riderekin elkartzeko. Izan ere, uraz eta itsasoen mailaren igoera hitz egiten du, eta horiek gaur egungo kezkak dira. Argazki hauek euskal kostaldekoak dira, iraganekoak eta oraingoak. Alderik nabaritzen alduzue? Itsasmaila igo egingo da mundu osoan. Kostaldea igatuko du pixkanaka. Gure etxeetara eta hirietara hurbiltzen joango da. Eta hondartzak txikiagoak izango dira. Euskaldunak, historian zehar, marinelak izan dira beste ezer baino lehen. Beti izan dute harreman estua itsasoarekin. Kostan gaude, itsasertzean. Gaur, badakigu itsasoa babestu egin behar dela. Horrela, garapen jasangarria bermatzen ariko garelako. Hainbat urte daramatzagu Malanden baletarekin lankidetzan, Art Campus Surf Rider ekimenaren esparruan. Surf Rider Campus honen helburua, komunikazio euskarri berritzaile eta berri baten bitartez, mezu bat transmititzea da. Eta jakina, nik uste dut gure sormenaren bitartez, jendea sentsibiliza dezakegula ingurumen problematikari buruz. Umeak bete-betean daude euren izaera eta nortasunaren eraikuntzan. Honen gisako proposamen artistiko batek munduaren beste ikuskera bat izateko aukera ematen die. Artearen eta kezka ekologisten arteko lotura hori oso interesgarria eta originala da. Guk ere badugu proiektu erkide bat Noeri buruz, eta klima aldaketaren eta higaduraren gainean eragiteko, ingurumena babesteko eta arduratsuagoa izateko. Balet bat ikusiko dugu, dantza ikuskizun bat. Ikuskizunak Noeren kutsaren mitoa hartzen du ardatz. Irudikatu ez gaudela antzoki batean, kutsa handi batean baizik. Noe, udaberriaren sagarapena bezala da. Udaberri berri baterako deia. Erritu arkaiko moduko zerbait egin nahi nuen. Beste herrialde batzutako film etnologiko batzuk ikusten aritu nintzen. Eta urrats desberdinak sortu nituen, neure saltsa sortzeko. Irudi oso zehatzak ditu buruan. Dantzariak behatzen ditu eta
une horretan aldaketak egin ditzake. Litekeena da dantzariek mugitzeko beste modu batzuk iradokitzea eta berak mugimenduaren kontzeptzioa aldatzea. Dantza, pertsona batekin espazioa konkistatzea da. Baina 20, 30 edo 40 pertsona daudenean, gero eta zailagoa da. Marrazkiak sortu behar dira espazioan. Thierryrentzat musika bere itsasontziaren bela da. Alegia, musika da aurrera egiten laguntzen diona. Ideia koreografiko horiek guztiak emango dizkiona. La force de la musique de la messe de Rossini. Rossiniren mezako musikaren indarra da, hain zuzen ere, lehen nota horietatik darion gizatasun moduko hori. Michael, tu peux y aller, c'est bon. Orain, Clara, aurrera. Thierryren estiloak dantza privilegiatzen du beste gauza guztien gainean. Jantziak oso landuta daude, ez ikuspegi estetikotik, modaren ikuspegitik, izan ere modatik guztiz kanpo daude, baina badaude oilaletan naturaz, ostoez eta gizakiak behar duenaz mintzo diren hainbat erreferentzia. Erroiak eta usoak dituzte bakarrik jantzi garbi-garbiak, bata zuriz eta bestea beltzez jantzita. Eszenografiak oso neutroak dira, hain justu dantzaria nabarmendu dadin. Eszenografia hau urezko hormek osatzen dute. Horixe da simbolizatzen duena. Gizakien itxialdia paradisu desberdin baten bila. Horregatik azkenean, guztiek biluztasun abstraktu bat erakusten dute, naturan dagoen ideal horren bila. Thierry Malandainek badu abildade partikular bat, garai bateko dantza hartuta gaur egungo gaiak jartzen dizkigu beti zer pentsa emanez, ez? Dantzara biltzen ditu horrek guri emozioak sortzeko arrazoiarekin. Dagoeneko 11 urteko harremana dago Biarrizko Malandén baletaren eta Donostia kulturaren artean. Tei baletaren esparruan, koreografiak aurkezten diren bakoitzean, tailerrak egiten dira, ikusleek haiek dantzatzen ikas dezaten. Maila desberdineko tailerrak egin dira, topaketak. Proiektu honen helburua da artea eta dantza erabiltzea jendea ingurumen arazoekiko sentsibilizatzeko. Jendeari zabaldu diogun programa bat da. Dantza zer den eta Biarrizko Malandén baletak zer egiten duen jakiteko. Ikusiko den ikuskizunaren inguruan egiten dugun aldez aurreko lana da. Noeren baletaren zati bat egitea proposatuko diet. Ez dakit oso jostagarria da horrelako koreografia bat ikastea eta gero ikusi ahal izatea. Oraindik ikasle diren bitartean, dantzari lanbidea zuzenean landu ahal izateko modu bikaina da. Ados, zu hasi, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, pa, eta itzuli! Txikitan dantza egiten nuen eta orain ingurumen arloan egiten dut lan. Biak elkartu egin dira, ingurumenarekiko sentitzen dudan maitasuna eta dantza.
Leku askotara joaten gara biran. Eta uste dut ideia ona dela, baleta eredu izatea. Eta gazteak sentsibilizatzea ingurumenari buruz, eta itsasoko kutsaduraren arazoari buruz. Eta saio antzokitik igaro behar genuela aprobetxatuz, Euskal Herriari eskainitako egun bat proposatu dugu hainbat artista barne hartuz. Esaterako Michel Teget, Beñat Asiagi eta Parisko Euskal Korala. Guretzat, dantzaren enbaxadore gisa aritzen garenontzat, garrantzitsua da gure eskualdearen eta bertako kulturaren enbaxadore izatea ere. Sentsibilizazioa beti hartu izan dugu kontuan, duela 30 urte konpainia sortu zenetik. Sentsibilizazioari esker eraiki dugu gure ikusleria. Maiz gertatzen zaigu, hemen umeak eduki eta urte batzuk geroago, helduak direnean, ikuskizuna ikusten aurkitzen ditugula. Duela hainbat urte, medikuntza ikasten ari zen 19 urteko mutil batek deitu eta esan zidan, dantzaria izatea nahiko nuke. Izan aldaiteke dantzaria 19 urterekin. Aurrez aurre ikusi behar nuela esan nion. Nire gana etorri zen, eta gurasoek baimena eman zioten ikasketak urtebete zuzteko dantza munduan aukeraren bat baldin bazuen. Koreografia bat sortu zuen, Sirens konpainiarentzat. Eta nik uste dut koreografo bikaina izango dela. Nire ibilbidea oiz kanpokoa da. Ni ez nintzalako oso gazterik hasi dantzan. Beste asko bezala, 15 bat urterekin. Ni 18 edo 19 urterekin hasi nintzen. Nire amak eraman ninduen Biarrizko Malenden baletaren ekitaldiak ikustera. Thierryren intxaur auskaioa ikusi nuen, eta ezusteko bat izan zen niretzat. Horrelako zerbait dantzatu nahi nuen, eta batik bat horrelako zerbait sortzeko irrika nuen. Martenek iaz irabazi zuen koreografia lehiaketa bati esker hasi zen lankidetza. Biarrizko baleteko dantzariekin egoiliar gisa egotea lortu zuen. Oso lagungarria izan zen. Konpainiekin, sorkuntza kontratuak lortzeko ez ezik, baita enpresa bat maila guztietan nola kudeatu behar den ulertzeko ere. Maila administratiboan, naiz teknikoan. Tailerrerako aukeratu dut. Bai, benetan. Bere gaia bilatzen ari zela esan genion. Magtan, proiektu bat daukagu surf riderrekin, itsasorekin, Euskal Herriarekin, naturarekin eta ekologiarekin lotutakoa. Zuk uste gai horrekin zerikusia duen zerbait aurki dezakezula zeuretzat? Malanden Balet Biarritzek eskatu zidanean ozeanoari buruzko pieza bat sortzeko, gure munduan existitzen diren sirenei buruz, mitologiako sirenei buruz, eta ipuinetako sirenei buruz hitz egin nahi izan nuen, eta guztia kombinatu. Oraintxe bertan gure ozeanoetan gertatzen ari denaren larritasuna gogora ekarriko duen pieza abstraktu bat sortzeko. Itsasoko ura gure trastelekua balitz bezala erabili dugu. Interesatzen ez zitzaigun guztia itsasora joan da, eta horrek asko narriatu ditu ekosistemak. Ez gara hartu egin dugun guztia lehenago edo geroago itsasoak itzuli egingo digula. Jasangarritasuna bizitzako elementu guztietan txertatu behar da. Eta hain gauza integrala denez, tresna desberdinak, sortzaileak, eta ikusle mota bakoitzarentzako egokiak bilatzen ahalegintzen gara. Batzuetan, gertatzen ari den lekuetara lagunduz, eta beste batzuetan, modu atsegin, jostagarri eta didaktikoan kontatuz. Asko egoten gara umeekin, jolas, animazio, ekitaldi eta abarren bidez.
Itsasoak babesteak duen garrantzia umei irakasten aleginduko gara. Itsasoak gaur egun arrisku handian daude 100% gizakiak sortutako hondakinek eragiten duten kutsaduragatik. Uste dut gure egitekoa ez dela soilik entretenitzea. Nire iritziz garrantzitsua da ikusleak zirikatzen dituzten eta ikuslei eragiten dieten mezuak transmititzea. Sirenak konprometituta egoteko nire modua da. Martinek hainbat urte daramatza lanean Israelen. Israelen dantza estilo oso berezia dago, oso fisikoa, eta Martinek oso barneratuta dauka. Baina hori baino haratago doa. Martinek gauzei zentzua ematen daki eta horrek liluratzen hau. Berarentzat aukera bikaina zen, lehenengo aldiz 22 dantzarirekin lan egitea, izugarria zen berarentzat. Itsasoa. Izaki fantastiko misteriotxoen mundua. Bere biztanleak gizakien harrapakaritzatik urrun. Pilien gelditu gaitezke besoak luzatuta. Dantzariekin egindako lana esperientzia aztezina izan da. Hasieran beldur pixka bat neukan, baina egia esan oso irekiak eta eskuzabalak izan ziren, eta ez zuten arriskuak hartzeko beldurrik izan. Ozenako mesedez! Niretzat oso garrantzitsua zen kolaboratzaile egokiak aurkitzea, batez ere jantziak sortzeko. Ez dituzte hankakoi bezala erabiltzen, baina nola mugitzen diren ondo ikustea nahi genuen. Horregatik asko entxeatu behar izan dute hori lortzeko. Sirenen isatsak ez dira beltzak kasualitatez, ez da arrazoi estetikoengatik, petrolioa gogora ekartzeko baizik. Izan ere, sirena agertokian hilko da, kutsatuta, petrolioz estalita. Frederik Baderekin ere, aritu gara lanean, dekoratua egin duenarekin. Itsasontzi batean dagoenaren sentsazioa izan nahi nuen, eta bela bat erekitzeko eskatu genion. Nik argitu ezin ditudan misterioa eta ezustekoa dituen bela. Eszenografia minimalista eta iluna da. Hau, artea da. Zati batzuk simbolikoak dira, eta hainbat irakurketa maila dituzte, esaterako olagarroaren estenak. Blade Runner filma gogorazten duen ukitu hori laranja duen argiteria erabili da. Ur toxikoa, iradokitzeatzen asmoa. Horregatik zerbait erradioaktiboa gogoraziko zigun elementuren bat erabili dugu. Kulturaren inguruan Biarritzen eta Donostiaren arteko harremana aspaldikoa da, eta gaur bertan ikusi dugu iluntzean estreinatuko dan horretan koreografo gazte bat aukera ematen zaiona hori guztia bizi-bizirik mantentzen dut. Alde horretatik guretzat benetan oso lagun interesgarria da. Humanitatearen alarma jotzen du pixkat, gure kontsumismoarekin, eta maitatzen du bai.
Uste dut nik sirenaken egindako lanetik, eta horrek ematen duen mezu ekologistatik hartako. Ona izango litzatekeela, beste konpainia batzuek eredutzat hartzea, Malandan Ballet Biarritzek egiten duena. Esaterako uhain berriarekin antolatzen dituen kolaborazioak. Dantzarien eskoletara joateko eta berez pribatua den mundu batean sartzeko aukera ematen digu. Eta ikusten duzuna, baletak agertokian egiten duen entsegu bat da. Artea bere osotasunean bizitzeko aukera ematen diguna. 5, 6, eta 1, 2, 3, 4, 5. Konpainiaren klasean egon gara. Eta emanaldian atzotik gaurkora egindako moldaketak ikusi ahal izan ditugu. Gaurko proiektua da, gaurko eguna, Donostira etorri gira, Malandean ikusiko dugu ahatsuntan, eta horkan dugu masterclass bat edurekin. Martin Arriag Euskal Herrikoa denez, eta ozeanoa berarentzat oso garrantzitsua denez, gaia sirenen bidez lantzea oso interesgarria izango zela pentsatu zuen. Dantzatu dugu norbaitekin egin zuela Le Ballet Malandean. Erakutsi digu pauso batzuk, gero ikusi ditugu itsasoan baziren gauzak. Interesgarria da, baina triste samarra ere bada, isatsak beltzak direlako petrolioz kutsatuta baleude bezala. Ba aldakizu ezer den koreografo bat. Ez ezko batzuk entzun ditut. Gaixo. Eskola umeekin egin genuen estreinaldia, eta denei zirrara sorrarazten ziela ikusi genuen. Plastikoa albistegi guztietan dagoen mezua da, baina mezuak eragin handirik gabe behin da berriz errepikatzen direnean hutsalak bihur daitezke. Obra hau ikusteak ordea zirrara sorrarazten du. Gaur egun funtsezkoa da umeentzat ekimen artistiko guztietarako sarbide izatea. Eta ez dute hitz politak soilik izan behar. Sentsibilizazioa edo demokratizazio kulturala. Benetan aritu behar da. Gu hala aritzen gara. Nire iritziz ez da nahikoa, baina bere fruituak ematen ditu, dudarik gabe.